Arratsaldeon, gabon, egunon, edozein dana zeuek bideoa ikusten duzuen momentua, eskertzen dizuet, pasaren lekzioa jaso eta ikusi zenutenen eta eskertzen dut berriz ere, zeuen etxetan esartzen ustegatik, zeuen tartetxo honetan niregaz pasatu nahi izategatik, eta gaur azkarago izango naz, pasaren klaseak edo bideoak ikusi nituen eta egia esan jaso izan dituen gobernutik eta hainbeste estamentotatik iradu ikusuna, azteko apur bat ez mamia hazikeratik sartzen ze bestela, beti juten naz beste gai batzutatik eta azkenean ez gara inoz heltzen momentura ez, eta saietuko naz, urrengoetan lasaiago ibiltzen, asko hitz egiten dut, hori ezagutzen nauzunok badakizue, eta saiatu behar naz hori hobetzen. Kasu honetan, kantu honetan, errez eta hariranin hasiko gara, funk apur bat jodi izango dugu, niretzako urteekaz jaso izan dudan estilo berria izan da, niretzako berdia, esan nahi dut. Eta, kasu honetan, niretzako igual, talderik ezagunentarikoena, ez? Aztertuko dugu, kantu txikitxo bat, kantu handia da kantua, baina kantuaren zati txikitxo bat. Parliament da taldea, eta, riff oso famatua. Nik beraiengatik ez duen ezagutu, Blondie taldeak egiten zuen antzeko gauza bat, beren musika diskoaren berpizpenarekin, beraiek musika txuria bihurtu zuten, nolabait esan da, hori esan alba da, eta hau izango ditzateke. Eta Blondirena. Orduan, berez, eskala doriko bat erabiliko dugu, baina, entzun eta ikusiko zu zein erreza izango dan. Mi, fa sostenido, sol, la, si, do sostenido, hori da aldaketa, re, eta mi. Entzungo dugu, apur bat baseagaz, eta ikusiko zu zein errez hartzen dan eskala hau. Riff soil-soila jotzen, bateria simple bat, berez kantuaren antzeko bateria bat, basu bat markatzen dau, bueltak, eta ziko inateke, iru, eta... Oso, talde honiko bat, ari gara azten, hau izan gantzatik lehenengo motiboa. Aztertuko dugu ondo, eta behin sartzen da riffa. Iru, eta... Orduan, ikusten duzuen bezala, berez eskala pentatoniko bat erabiliko dugu, nota batzuk sartzen batzutan, eskala menorreko nota batzuk, eta zigarren nota ezberdin hau. Ematen diona fusiozko sonoritate hori. Eta oinarrizko akordea oso errez izango da. Tonika, hirugarren maiorra, zazpigarrena, eta bederatzigarren gradua. Nik orain ingo basea, eta
baita askotan funtzionatzen dago sol eta sol sostenido arteko tensio hori egitea.